Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Kantugintzak historiaren eta literaturaren ikuspuntutik garrantzia handia duenetzat. Zeren eta lauko blata aski minimalistaki gaiaren bihotzeraino eramaiten bagaitu kantuak. Batzuetan tragediak dira, beste batzuetan ofizioen inguruko agerpenak, beste batzuetan kanta alegerak, bizitzeko kantuak dira denak, bizitzeko bide zedarriak balira bezala. Eta horregatik ni bederen kantuak pasionatzen hau orain arte. Kantugintzak bi aldetarik eragiten du, batetik idazten dut kantarientzat, eta kantariek hartzen dituzte ene poemak musikatzeko, eta bestetik nire idatzietan bertan kantoen aipamenak badira. Hartzen badut Amaia Ezpeldoi saila, badira 5 liburu, horien titulu guziak kantu tituluak dira. Eta Amaia Ezpeldoi detektibearen izena bera Berteretzen kantoreko Margaita Ezpeldoi horren ondorengo edo ondasun bezala hartzen dut. Beraz, bete-betean naiz beti kantuarekin. Konparatzen badira lehengo kantuak eta gaurkoak, badira bi berezitasun, bi ezberdintasun, azpimarratzen daitezkenak. Lehenik kantu horiek hirietan eginak dira, eta hiriko realitateak kontatzen dituzte. Eta egileak gizonak bezain bat emakumeak dira, eta denek rock munduan dute beren kokapena. Eta berdintasuna da beti kantuek gauza larriak eta gure eguneroko bizitza dorpeak kontatzen dituztera. Eta gure esperantzak laburbiltzen dituzte, eman dezagun hartzen badut, laute hilatu edo jotake irabazi arte sutagarrena, denek esperantza apur bat ere islatzen dute beren kantuetan. Eta hori aintzineko ohiturarekin lotura bat da. Horikolo eranik, gaur hitz egingo dudan hitz egingo dut, 3 zatitan, frantses edukazioaren ondorioetarik bat da, mintzaldiak 3 zatitan egitea, tesia, antitesia eta sintesia, ez gira sendatzen aha gure hezkuntzatik. Beraz 3 zatitan banatuko da gaurkoa, eta nahi nuke bidaia bat izan dadin, elgarrekin partekatuko duguna. Ondotik, Jean-Dominique Salaberry bat aurkitzen dugu, atera zuen Chant populaire du Pays Basque, pasatuko dizuet, ikusten alko duzue nola osatua den. 1880an plazaratu zen, eta ere Frantziako liburutegi nazionalean da, eta faksimile bat da. Ez dut garesti ordaindu, lasai. Pasatuko dizuet. Eta hemen ikusiko duzue, kantuak bat direla, beren melodiekin, musika partizioarekin, eta finitzean kantuak esplikatzen dituen, non bildu dituen, noren ahotik entzun dituen, ze historio mota kondatzen duten eta beste. Eta Jean-Dominique Salaberry horrek 4 egun hori aldeko liburu horretan baditu xaun baino kantu gehiago. Eta hor ere iparralde osoko kantuak biltzen ditu. Batzuk ezagunak eta beste batzu ezain ezagunak. 3. biltzaile bat dugu, eta hau Bizkaitara, Resurrección Maria Azkue. Eta horrek ere lan handia egiten, kantzionero popular basko publikatuz, bito mota, hori ere euskaltzaindiaren egoitzan gauzitzen aldozu den, nahi baduzu ikusi. Eta hor badira Euskal Herri osoko kantuak. Azkue ibilizen, behar da informatzaileekin, ibilizen Euskal Herri osoan kantuak biltzen, eta horregabe bezalako herri batean barne. Erraiteko
aurkitzen altzituen informatzaile eta kantu eta era guztiak bildu zituen. Behar da ez guztiak, oraindik. Eta eremu hori biziki zabala baita. Gero beste bi biltzaile ezagun ditu, hori Aida Donostia eta Jorge Riezu. Riezu eta Donostia biak, horretara ziko dut, orain suntsitua den Lekarozko kolegioan irakasle ziren. Beraz, horik ere kantuak, kantatzen eta tradizio hori bizirik zegoen leku batean ziren, beraz, mugaren alde batean edo bestean, da Baztanen, Aldude, Urepele, Baigo, Giskote, hori bat baizik ez baita azkenean mugak entzen bali bada kartaren gainetik. Eta horiek, eta Riezuk bereziki Flor de Canciones Populares Baskos plazaratu zuen. Eta egan behar da, horiek bildu zituzten kantuetarik elikatu direla gure kantari garaikideak. Eman dezagun, Benito Lertxundi batek Suberoa eta Maita Herria dizka atera zolari duela tamar bat urte, kasik orain Zalaberriren kantutegitik eta Xagoren kantutegitarik hartu zituela teksto zonbait. Eta behar da asko, horretarik asko. Halaber, Mikel Laboak ere, Mikel Laboak behar da Simon Arranen diskoetarik. Hor baitziren Berteretxen kantoria eta beste kantu zonbait. Eraiteko lotura egin izan dela, biltzale horien eta gaurko kantarien artean. Eta eskerrak bildu zituzten. Kantuaren alorra, bestalde, aztertzailez, emokatoa da bada aztertzaile hainitz. Jaun de Jarrogein bat aipatzeko, Suberoan, eta Berteretxen kantorearen inguruan edo egon bereko alarguna aztertzen delarik, azterketa horien hasiera eta iturburua Jaun horrek meretziaren mendebukaeran egin zituen lehen hurbilketetarik abiatzen dira. Eta nik ere erabili ditu biztan dena horren eranak, argian egiten ditudan sail horien oinarri. Gero bada beste bat Joan Mari Lekuona, honek xeiki aztertu ditu euskal baladen estiloak, metrika, poetika, teknika, zenbat oin, errimak, eta beste teknikoki sartu da euskal kantu horien haragian bezala. Ikusgin ezan, nontik zeto zen, eta ze harreman gaiten altzuten beste tradizioekin, eman ezagun Occitandar tradizioekin, edo Aragoitar tradizioarekin, edo Trobadurren tradizioekin eta beste. Horik oro, lehen ikerketak egin zituen Joan Mari Lekuona. Gero biztan dena, Txomin Peien eta Jean-Louis Davaek bereziki Suberoko altxora eta aztertu duzuten, eta dute. Eta artikulu hainitz publikatu dituzte. Eta publikatu dituzte 1976 arte, 6 hilabetero, agertzen zen, Iparraldean bederen, Gure Herria aldizkari hortan. Bazen aldizkari bat, orain pixka bat Lapurdun aldizkariak ordezkatzen duena, pixka bat orduko erudituek, jakintsuek, kultura populara nola aztertzen zuten eta tekstu horiek publikatzen zituen. Eta aurkitzen dira Hegel eta euskaltzale hainitz, euskara etzakiten baitez bada, baina nola ere euskarazko tekstoak eta kantuak eta poesiak aztertzen zituz. Eta hau biztan dena itzulpenari esker egiten altzuten lan hori. Bada
Euskal Zaindiaren, Euskara aldizkariaren zenbaki oso bat, interesatzen balin bat zaizue, eta uste dut 36. zenbakia dela, Bilaguneko kongresuko tekstuak edo emaitzak biltzen dituena, eta kongresu hori bereziki Euskal kantagintza tradizionalari buruz antolatua zen. Interesatzen bali bat zaizue, aurkitzen alduzue, orain dena aurkitzen albaita sarean, interneten, Euskara, aldizkaria 36 zenbakia, eta ikusiko duzue tekstu guztiak aterako zaizkizu. Musikologo lan bat ere egin zuten, melodia horiek partizioneekin, ikusiko duzue, olingoa pasatuko delarik, partizioneekin eta xeeki etzan baitzituzten. Beraz, nola egin zuten hori ere esplikatu behar dut pixka bat, Frantzian bederen, bigarren irautza egin zelari, 1989 kantagintza, kultura errikoiak, fede errikoiak denak ziren erregeen, erregimakoak eta beraz denak ziren ezabatzekoak lugaren azaletik. Eta hor, ikusi dugu Herder, alemandar horren erana, kultura errikoiak, kultura infantileak zirela sendiarazten zuena. Eta beraz, bazen joera hori. Eta joera hori gelditu zen 19. mende erditsu hortan. Eta mende erditsu hortan ze piztu zen Europa guztian eta gure eskualdetan ere bai, hori zen nazionalismoak piztu ziren. Nazionalitateen mugimendu hori piztu zen. Euskal Herrian, Arana Goiriren nazionalismo hori, mugaren bi aldeetan edatu zena. Eta hor, zen mugarik denbora hartan, Katalunian berdin, eta denetan izan zen alako nazionalismoak eta bultzatu zuen berpizkunde kultural bat. Eta orduan ohartu ziren ikerlari hainitz, ohartu ziren altxor bat galtzen ari zela, hau da, kultura errikoi hori oralitateak ekartzen zuena galtzen ari zela. Eta hor, 19. mende bukaera eta 20. mende hasieran, biltzale horiek guztiak batu dituzten horiek guztiak lanean hasi ziren, beltzak bezala, erangin ezake, ahaltzuten guztia bildu zuten, pixka bat horako sendimendu apokaliptiko batekin. Gure munduak desagertuko dira salba ditzagon, salbatzen alditugun guztia. Eta hor ziren ere berriz hasi lantzen euskara, gramatika eta hizkuntza hori guztiak, linguistak eta beste. Beraz, ezin da baztertu hitzen, kantuen, musiken, bilketa hori nazionalismoen orduan ziren deitzen nazionalismoan, deitzen ziren nazionalitatean iratzartzen hori. Eta beraz, hori guztiak erranik, ohartzen gira musikak eta kantuak, tekstuak aztertzen bali badira, badirela multzoak. Badira baladak, historia bat kondatzen duten, denek historia bat kondatzen dute, alfatik omegara. Badira eresiak, erdin igarrez kantatzekoak. Badira Europar gorteetarik, edo gorteetan, ekoizten zen musikari oihartzun bat emaiten diote kantua. Erramo Martikorenak kantatzen du bat, aitarik ez dut. Aitarik ez dut eta ama ere zartu. Hor senditzen da, gibelean, gorteetako musika. Ez bada Versailekoa, baina gorteak ziren leku hainitzetan. Eta beraz, musika hori guztiak pasatzen ziren jendartearen maila batetik bestera, orain bezala. Orain ere pasatzen dira
musikak elitistak izan direnak popular bilakatzerat. Lehen ere alazen, musikak ez baitu mugarik. Musika denek hartzen dugu. Ez dugu esplikazio beharrik. Badakizue kantu egile handietarik bat dugu 20. mendean, sortzaile bat, eta bere kantua hainitz buruan dituzue, behar bada jakin gabe berak dituela idatzi. Eman dezagun juplala, tiki-taka, ibilkida, astutua, botila, tiki-tiki, soka, doka, amatxok. Kantorik guztiak bereak dira, eta horretarik bat, izkiatu zuen Carrero Blancoren kontrako atentatua izan zelarik Madrilen, juplala. Juplala, jenden astarkari krudela, igori juplala. Eta kantu hori berak erraiten duenez, airea ez du berak asmatu. Bere familian, 7 haurbiletarik 6 bizi dira Ameriketan. Eta beraz, Faroestean, Kalifornia eta eskualde horietan. Eta harat bidaiatzen zuen asko, bere denboran, bere anai-arrebak bisitatzaile egiteko. Eta hara nun, entzuten duen melodia hori. Pixka bat Tex-Mex melodia bat da. Pixka bat. Urriagok kantatzen dena Amerikar ueste hortan. Eta berak, country musika bat da, simpleki errektiko. Eta berak, melodia hori hartu eta juplala kantu hori egitzuen. Denek kantatzen duna. Eta beste adibide bat ere bada, bera galdera antzi, madakizu Pello Josepe. Pello Josepe eta Bernardako, hau basotu. Beste historio tragiko bat. Beraz, kantu hori, melodia hori, erabiltzen du Israelgo kantari batek, kantarisa batek, urrezko Jerusalemen kantua emaiteko. Behin entzun zuen Pello Josepe eta kantu hori, eta oharkabean melodia sartu zitzaion buruan, eta bere aldia izan zelarik urrezko Jerusaleme hori egiteko, musika hori dintzitzaio. Aitortu zuen elgarrizketa batean. Egan zuen musika hori famatu egin dugu gure artean, baina ez da NRA, ez da Israelgoa, Euskal Herriko lokanta baten melodian. Hori pixka bat, orokorki kantu horiek, teknika aldetik, bitzailen aldetik, nondik nora doazen erraiteko. Horain lekuak eta jendeak. Kasiko duzue, bidaia hau hasten dugula Lasturren. Lasturren hasiko dugu bidaia hau. Beharraituko dugu Atzaratze, Larraine, Altzaila, Karri, eskualde hortak, ezagutzen duzuena, segua naiz. Segituko dugu Baztan eta Bizkaiaren artean bide ez zuzen bat eginez, eta exodioarekin bukatuko dugu pasartean. Egan behar da, kantu guziek historio bat kondatzen dutela. Poesia edo kontrapoesia ditzen dute hori. Eta gure lehen kontrapoesiak 14. mendekoak dira. Beoti Barko kanta, no kantatzen zuen hori. Lourdes Giliondo kantatzen zuen bere ahots handiarekin. Arrasateko erreketaren kantua ere bada. Arrasate errezuten. Gamboa eta Oinaz eta Gamboa eta Jenarteko iskamila horretan. Urrisolako borrokaren kanta ere bada, garai hartako. Eta bada, Mila Lasturko, ezagutzen duzuena. Ez dut kantatuko ez baite dute airerik egin. Nahiz eta Benito Lertxundik bertsio bat egin zuen Pasko Gaierdi ondoa diskoan, ustez? Ez da bertzen hortan.
entzineko diska batean. Itzautzeko bardoa eta kantu luze horiek diren albuma horretan. Horrega. Emilia Lasturko hori, 15. mendekoa da. Eta irakurtzen baduzue, konturatuko zirezte, bizkaiera arkaiko batez idatzea dela. Biziki edera da. Eta horre metrikak eramaiten gaitu tragediaren bihurtzeraino. Eta erramer da, xarru baino lehen, eta erranut egualdean ere bazirera biltzaileak, Esteban Garibaiek bildu zuela, eta bildu zituela erromantze zahar horiek, 1500 urte inguru horietan. Erraiteko, ez zela bakarrik nazionalitateen iratzartzeekin piztu kantuak biltzeko gustu hori. Eta hemen Mila Lasturko mentxe dute. Ezagutzen duzue. Zerrete da Andra Erdiaren zauria, Sagar Errea eta Arda Ogorria, alabaia, kontrario da milia, azpian urrotza gainean agia. Lehen koplatik beretik, alako ikara bat sartzen zaigu gorputzean, hotzaldi bat, eta badakigu hasiera horrek ez duela segida honik iragartzen. Eta hemen kontatzen da Mila Lasturkoren ezkontza. Berroa da, maite ez duen Mondragoeko jauntxo batekin, eta bere lehen obra munduratzera doala, orain genero violentzia genezake, gaizki tratatua da eta hil egiterat, aurra botatzerat, denbora baino lehen, legatzen da, hori du bere kondena, eta hor hiltzen da. Eta bere aizpak egiten dizkio kantuak. Aizpari behar da iduritzen zaio gertakari hori, ez dela antzi behar, ez duela barkatu behar gertatua izan dena. Orain ere, duela gutxi arte guk ere ez dugu barkatuko, eta behar da poesiak eta tekstu horiek idatziak izan dira. Memoriak ez du barkatuko, behar da belaunaldi batetik bestera pasarazi bizi izan den tragedia hori edo trauma hori. Eta hor lortzen du, zeren eta orain ere, entzuten dugularik edo irakurtzen dugularik, hanko ikara bat sartzen baitzeeku. Eta egin behar dut, nik ere pixkat bekaizki erabili nuela tekstu hori, 1980 bastean, alako Mila Lastur revisited bat idatzi nuelakoan. Mila Lasturri egiten nion, etorri gure gana, gure eztitasunarekin zure zauriak sendatuko dira. Pixka bat poema lesbikoa da, homoseksualitateak edo lesbiana izaerak hetero ereduaren minak sendatuko balitu bezala. Ez da egia, hori zen poesia. Beraz hor, Lasturren dira, eta ez dakit ezagutzen duzuen Lastur, eta kantuek eramaiten gaituz, eta ni bederen eramaiten haute bidaiatzerak. Eta Bizkaiko lagun batzen bisitatzetik itzuli nintzelarik erabaki nuen Lasturra joatea. Eta pentsa zain ez jakina nintzen. Enetzat, eta kantuaren arabera, irudikatzen nuen Lastur mendi batek punta. Eta nintzen, bidea, zergatik ez doa, mendian gora. Enetzat hori zen. Alderantziz zioan bidea, mendian behera, gero eta beherago, kasik errekazola bateraino. Eta Lastur da, lako aska batean, borobil batean, zirkuru batean, zola, ibai batek zeharkatzen du. Mendiak dira kaltziozkoak, grisak eta berdeak, eta hor bada harrobi bat. Eta hor aurkitzen zirelarik, ulertzen duzu kantuaren tentsioa. Kantuak irakurlearen baitan edo entzulearen baitan sortzen duen tentsioa. Eta hori da harrigarriak kantuekin. Eta uste dut, Basaguriarat joiten girelarik, eta
Basadoria da Xibero gainalde hori, Atagatze, Lajainie eta eskolde hori, Ibarresker eta Ibarreskun, eta gehiago Ibarreskun batuko du. Eta sentimendu bera da. Horre, mende kaltziko batean dira. Ikusten dira, eta beherainoak direlarik, are misterioak dira bazterrak. Eta ulertzen da, egiazki, hor, sortu izanak, Berteretxen kantoria bezalako kantu bat, edo Atagatze jaurgainean bezalako kantu bat, edo egon bereko lagunarena ere. Denak hor errotuak dira, badute lotura bat eskualde horrekin, aran horrekin. Espero dut ezagutzen duzuela, eta ez baduzu ezagutzen zuen ondoko oporretan joan agat zuzenki Atagatze aldeko eskualde horretara. Eta beraz, ikusten delarik lekua, oraindik ere, irudikatzen da, gaur balitz bezala, Berteretxen kantorian kontatzen den historia. Berteretxen kantoria 3 zatitan banatzen da, benetzat. Da, lehen zatia Berteretxen arrestatzea edo atxilotzea. Bigarren zatia Mari Santzen lasterrak, Berteretxen amaren lasterrak bere beste semearen ganatu aiteko eta abisatzeko Berteretx atxilotua izan dela. Eta azken zatia da Margarita Espeldoien dolorea. Berteretxe 14 labankadaz erai zioten bere etxe ondoan. Eta beraz, konturatu zelarik hori gertatu zela, lasterka atera zen bere etxetik, eta Berteretxen odolaz agurka. Agurka bere burua busti zuen, bere burua emaiten zuen Berteretxen odola. Eta horiek denak, leku horretara joaiten bali mazirezte, eta bide hori egiten baduzue, Larrainetik Ligi gaineko bide kurutze bateraino, eta bada ezagia dute Espeldoiaren aintzinean, Espeldoi etxea oraindik ere baita. Etxearen aintzinean badaka holako harri borobil bat, hor Berteretxe eraia izan zela horretarazteko. Beraz, sartzen gira historioa entzuten dugularik, kantatzen dutelarik. Eta kantatzen dute gehien bat Xuberoan, eta Xuberotagaz kantatzen dutelarik eta 24 koplak emaiten dituztelarik bata bestearen ondotik. Ez du balio telebista piztea edo Amerikar telesairetara joatea gor kutsuko historioak ukaiteko. Bertan badugu tragedia, badugu odola, badugu tentsioa, badugu behar den guzia gure espiritu fantasmatikoak asetzea. Mari Santzen lasterra nahi duzu entzun? Ez du kantatuko. Mari Santzen lasterra, 5 mendietan bera, biberaina zerestan sartu da, lakarri buztan mobila. Hor lekuak emaiten ditu poetak, edo bertsolariak, emaiten ditu xereki. Eta egin dut bide hori, oinez, biegunez. Joan naiz Larrainera, hanbada Berteretxe, plazaren ondoan, eta hortik jautxeniz, Logibageraino, eta hartu dut ibiltzeko bide hori, GR10 deitzen dena, hartu dut 5 mendietaraino, eta 5 mendietan beste ibilbide batera pasatu naiz, jautsi naiz Lakarrirat, eta hortik pasatu naiz bazterrez bazter, Ligiraino, eta Espeldoiraino. Ara, bi egunez, 30 kilometro egin ditut. Eta historioa nintzen gogoz eta gorputzez, erraiteko. Gero, hainbatu ditut leku hortan ere egun bereko Alargunaren poema edo olerkia edo eresia, hori Maio Irinartek grabatu du. Eta kantatzen duelarik
zuzenean, beti poemaren leku berdinean bere ahotsa kordokatzen da. Hasten da goizean goizik. Jaikinin duzen esposan nintzen goizian eta beste horaz nintzen du. Eta badu kordoka senitzen du, zazpi egunez, zitolurez garbitzen du bere sena gila. Eta ostirare goizian holako zerbait egiten du eta segitzen du. Eta beti emozioa, entzulearena ere, hortan da gorena. Gero berriz apaltzen da azken bi lerroetan. Poema edo olerki horiek, kantu horiek, eramaiten gaituzte fisikoki kantua, da melodiaren, ahotsaren, kontekstuaren indarraz fisikoki kantuaren bizitzera. Eta hori erentzat gauza zinez handia da. Baztanera egoaz, eta baztanen biztan dena, badakizue denek urtsuako eresi hori badela, eta horre beste gauza, beste historio lagi bat da, horre genero bortizkeria kasu bat, orain manifestatzera joango gintezke, orduan etzen horakorik egiten. Eta hor, erran behar da, gauza bat badela, beste kantuetan ez dena, mugaren bi aldeak lotuak direla. Narratzailearen arreba joana hori, iduriz, esperetatik edo bidarraitik etortzen zen. Eta urtsuako jauna, bere krima eginik, zaldiaren ferrak alderantziz jarririk sinestarazteko beste alderazioa, baina behar bada iparalderak joan zen gordetzerat eta han eta sagertu ziren bere atzak. Eta hor ere, bide bat egiten alda, eta egiten alduzue, Baigorritik abiatuz, pasatuz Uritzateko ahanortarik, hortik eratzurat eta eratzutik urtsua gaztelu urtarat. Eta hori ere oso bide edera da. Hor ere aztarnak senditzen dira. Senditzen da norbait pasatu dela hortik, norbait hiltzaile bat pasatu dela eta gibelean utzi duela hilotz bat. Eta hilotz bat aurduntzena gainera. Horiek Baztan eta Bizkaian, bada ere, beti gaiten da euskaldunek ez ditugula kanpotarrak maite eta mesfidatiak girela kanpotik etortzen zaizkigun jendeekin. Hor, frantziako Anderea kantua entzuten badugu eta 3 trukuk egin zuten bertsolera. Hor, ikusten dugu zaldun horrek ekarri zuen frantziako kortetik bere emaztea. Eta amak ez zuen jasaitena eta semeari galde egin zion bere emaztea hiltzea. Bada berriz ere beste filma oso gogor baten egiteko mamia. Gero laugarren eko bat ere aipatu dut, hau da exodioa. Euskaldunak beti Euskaletik kanpo ibiltzen gira. Ez bada fisikoki, mentalki beti kanpoan gira. Molde batez edo bestez. Alta erroak hor ditugularik. Exodioa aipatzean, exodio ekonomikoa aipatuko dut gehien bat. 19. mendean, bai hegoaldetik eta bai hemen foruak kendu baitziren eta iparraldean ere frantsesi gautzaren ondorioz foru moduko batzu kendu baitziren ere exodio rurala biziki onde izan zen. Eta 19. mendean, untziak beteka husten ziren herriak Hego Ameriketara edo Ipar Ameriketara. Eta urrun joaiten ziren horiek bazuten bertsolari bat herrian, bertan, saran, beren minak poematan ezarteko edo bertsotan ezarteko. Eta hori zen jan batit erizan buru. Eta ezagutzen duzu bere kantuetari handiena da xori berriketaria. Sorlekua utziz gero, sorlekua utziz gero, zondiko tzala beharrez.
Deinko, ona urrikaldu beti, da beti enen igarrez. Kimadera asiorduko, arbolak estaltzen gorez, xoritxo bat, heldu da beti, nene herritik egarez. Bon, erromantizismoan bete-betean idatzi den kantua da. Baina, gure amak eta kantu hori ikasi zuten Parisen zirelarik, eta segur aski exiliatu ekonomiko belaunaldiek entzun eta kantatu zuten nigarra begian zerien. Pariserat joaten hasi ziren bigarren mundu gerratik landa Euskal Herri barnealdeko gazteainitz, horre beste exodio nota bat izan zen. Baina, etzen Ameriketako exodioa bezain ongi ikusia izan. Zergatik etzen hain ongi ikusia izan. Ameriketarat gehien bat gizonezkoak egiten behitziren. Eta gizonezkoak gure herrian, oraindik ere aski errespetatzen dira. Pariserat emazteak ziren gaiten, segi, generat segi, nola egiten da hemen, segi. Neskabe, gari du besten zerbitzuko, pixka bat esklago bezala. Eta bada kantu bat, eta behar bada, nola ditzen da? Behar bada, iturralde batek idatzi zuena. Eta iturralde hori, ez dut inkesta eraman, iturralde hori, Pierre Lafiten izango itia zen denbora batez. Eta zen Tupintegiko goxari. Tupintegiko goxari hori, iparra baitugu kantutegiak, beti nari bukan ditugu, eta etxe bakotxean, bada horako kantutegi bat, xarabera. Eta badira kantu guztek orden alfabetikoan emanak dira. Eta Tupintegiko goxari, trufa kantua da. Trufa kantua da, neska gazte badat, Tupintegiko goxari, Parisera doan asegi, eta itzultzen da herrirat. Eta biztan dena, herrian gelditzen direnak, ez baitira esklabu, utxiko jaunak dira, edo txikaldereak, berataz trufatzen dira. Berataz trufatzen dira alde batetik frantsesa gaizki kaukatzen duerako, frantximant eta texori eta bonjour eta bonjour eta frantsesa bizka bat gaizki hauzkatzen du, eta bestetik bere burua pintatzen du postituta bat baliz bezala. Espain gorri, ile hori, dena takoin, dena fazoin, eta beste. Eta hori biztan dena, Euskal Herrian gelditzen denak ez du suportatzen. Ez du jasaiten norbait masatik ateratzea. Eta horrela kantua. Ezagutzen duzu esego aski. Azkenean, moda usteko eta tinta usteko gomendatzen dio bertsolariak eta euskaldun gelditzeko. Hari euskara ez aski, tantiruriruri, hari euskara ez aski, baina frantsesa balaki, kiskun kaskun, jansui kaskun, pa euskaldun. Hari euskara ez aski, baina frantsesa balaki. Eta aipatzen nuen horreko andere kasi postituta, bezala nola deskribatzen duen, polita da, behar duzue irakurri. Karrikan txuntxu, tibilki, tantikuriko, tikuti, entzuten da, takoi luzean, txita, karrikan. Karrikan txuntxu, tibilki, ai espantuka badaki, luxe, mehe, aitetele. Karrikan txuntxu, tibilki, ai espantuka balaki. Hori da, erakusteko ze neugitara ino, barneratzen diren kantuen bidez joera sozialak ere. Bada beste kantua paristar baten eta herrian gelditu den baten dialogoa, hori eta
Larrañeko Ligetx bertsolariak izkiatu zuen. Eta entzuna dukezue, kantatzen baitute Niko Etxartek eta Andi Duratek. Boneta eta txapela, zagutzen duzue. Iragan egin batez egin diagu erri, hortaz nahi diziet eman zerbait berri. Parisetik jintzaiku da jez betiri, urte bakotx fortuna egin akuduri. Hortik hasten da Paristarraren eta herritarraren arteko eztabada hori. Eta biztan dena herritarrak erraiten dio Parisen eta pixka bat harro bizitzen den hori, ez duela hain harro izaitean beharrik, bere ofizioa ez dela hain handia eta bere haurrak berak oski garbitzaile direla Parisen, eta beren haurrak zidaje saltzaile baizik ez direla bilakatuko. Beraz, horien ondorio morala da, egon etxean, ez atera etxetik, eta dena ongi pasatuko. Eta ikusi dugun bezala, kantuak zer dioten, pixka bat aipatu dugu, zer dioten gure jendarteaz, edo gure kiz arteaz, edo gure sozietateaz. Ikusten dugu kantuei esker, gure historia kasikusia, bendeta edo bendeta etengabe bat izan dela. Izan direla betidanik, banda ahmatuak, bata bestearen kontra borrokatzen zirenak, dela religioa, dela lurrantea, dela nazionalismoa, ardatz. Hartzen bat dugu Berteretxen kantoria hori da, Agara Montesen eta Bumondaren arteko borroka hori. Hartzen bat dugu lehen kantua ipatu dutan eta Beotibarko kantua, oinatz eta Gamorataren artekoa. Hartzen bat dugu Ataratze Jordania, hor senitzen da protestanten eta katolikoen arteko gatazka hori. Iparaldean garatu zena Amritiko Joana Erreginaren zuzendaritzapean. Nafarroak ekarri zaukun ondasunetarik bat. Beraz, izan dira alako bataliak eta zergatik ez dugu alor hortan txartzen ere, Michel Abegirrik idatzi zuena eta gugira Euskadiko gazteri berria, horra aipatzen baititu bandak, Fran Kaskoin edo Maketo eta gu Euskaldunak, horre bi entitatean artean egiten duarako berezketa bat, kantu guzian. Eta hori izan da, ene ustez, kantu hainitzen ardatza. Eta batek hiltzen du eta besteak errapostua emaiten. Mendekoa izan da alde guztietarik, gure kantagintzaren oinarrian. Baina ez bakarrik euskal. Korsikara joaiten bali mazarete, eta hango kantuek ere horako antzeko historioak kontatzen dituzte. Eta antzeko historio horiek oraindik ere jarraitzen dute gurean horiek denak neurri batean mendratuak direnetik. Eta hiketa horien eta tragedia horien kontatzeko ez dira jaunak mintzo, ez dira irabazleak mintzo, baizik eta kaltetuak, baizik eta Berteretxen kantorearen kasua, Berteretxen aldeko bertsolari bat da narratzailea edo kantaria edo bertsoaren egilea. Hane dut, kantua neurri batean, eta horregatik behar bat irauten du, jendalde menperatu baten armetarik bat dela. Frantses kantuare hartzen dugularik horre beretzi erremendean, proletarioen kantuak, eta Le Temps des Cerises, gerizien denbora eta ez ziren baitez bada, nagusiek ez dute sekulan edo irabazleek ez dute sekulan kanturik egin. Bestek bai, zapalduek, bentzutuek, eta emazte gaizki tratatuen sendiek bai. Eta hortara noa, Miguel Asturren tragedia ezagutzen dugu, bere ahizpak kantatu zuelako. Eta erran behar da,
tradizio hori behar bada Europa mendebalde honetan oso zabaldua zela. Norbait hiltzen zenean eta bortizki hiltzen zenean, edo eraila zelarik, egiten ziren alako planiderak edo negar kantuak, eta egiten dira oraindik Italia hegoaldean, planidera batzu, eta Korsikan tradizioa handia da ere kantatzea norbait hiltzen delarik. Korsikan lau botzetan eta beharria eta paturik ari baitira kantuz, horik ere kantu sakratuak eta une ez bada sakratuak egizaren aldetik, baina sakratuak den artearen aldetik, une sakratuetan sortu kantuak emaiten dituzte. Nire ikusten dugu ere genero violentzia jandut hori kantu askotan agertzen dela, eta zerrenda egiten hasita zerrenda luzea bada, eta hainitz molde emaztea sufriarazteko. Lehenik, badira gaizki ezkonduak direnak, amaren edo aitaren naiz amak ezkondu nindu, agurrez artekin, eta balako kantuak. Badira senarrak edo gizonek abandonatu emaztean historioak, hori gaizki tratatzen molde bada. Eta Pelio Josepen Pelio Josep ikatatzen dion hori, Pelio Josep eta benan dago, hauja sortzen zaion unean, eta hau horren ama egiten da tabernarat, Pelio Joseperi erraiterat, hau hori hiria behar duk errekonozitu, baina Pelio Josepek biztan dena ez du errekonozituko. Eta denbora haietan, orain ez dut gutiago da, baina denbora haietan, haur bat ezkontza legeetik kanpo edukitzea gauza itxusia zen, bastarta onduratzea. Bertsolariak, bertsoak eman dituzte, milaka gai horren inguruan, hiri egin dute eta hiri egin dugu bertsolariekin batean tematika horren inguruan. Orain, ez da horako gairik, bertsolarientzat ere, orain denak politikoki korektuak bilakatuak dira. Gero ikusten da ere, kantuetarik oso sozietate langileak dira. Maite dugu kantuak egitea gure lanbidetaz. Etxaunen oilaborari gaixoa ezagutzen dugu, egiten oilaborari gaixoa, eta gero herri batean diren ofizio guziak zerrendatzen ditu. Gero badean melankolia handiko kantuak ere, eta horiek emazteak dira hor kantari, gehienetan, eman dezagun jostunak, harigintzan ari direnak, eta intxospeko alaba dendaria, edo iruten ari nuzu, kilua gerian, ardura dudalari, niri garralegian ogadarako marenkonia bat, oihalaren inguruan. Eta gizu ze iruten duten, oihala bizitzeko, ala oihal soziala duten iruten. Eta badakigu mitoetan oihalaren irutea mito zahar bat dela, Penelopa gaixoak Ulises igurikatzen zuen bitartean, egon horoz iruten zuen bere oihalpuska eta gaur horoz desegiten zuen. Gure intxospeko alaba eta maigoriko neska hori ere Penelopen ondorengo bezala hartzen alditu. Gero lan handien aztarnak ere baditugu, enetzat, ala interpretatzen ditu, baina interpretazioa poetikoak dira. Lan handi bat egin izan zera Aturri desbideratu zelarik, hori 1600 urte inguru horietan. Lehen Aturri baia bere burua botatzen zuen Cap Breton aldean eta Vieux-Bucco aldean, Port d'Albret. Nafarroko erregean, eta erreginen portua zen, Labriteko portua, Vieux-Bucco deitzen dena, eta euskaldun hainiz badoarat haste buruetan oporretara, horregatik. Beraz, desbideratu zen, Baionan, Bokalen berrian, itxasoa joateko eta lan izugarriak izan ziren. Eta horren ondorioz, ene ustez, lan horiek horretzeko, bada halako aurkanta bat, emozio askorekin kantatzen dena, beti, oraindik ere, hau da, Baionako bagaraino.
itxasoa laino dago, Baionako barraraino. Nik zuzaitu maitea du txoriak bere huriak baino. Ne ustez, lan horiek erraldoiak iduritu zitzaizkien, ama abandonatu horrek haurrari kantatzeko kontekstua eraikitzeko Baionako barra hori zen. Baionako barra zen gauza handi bat eta beraz Baionako barraraino zerbait izatea zen gauza oso handia izatea. Hala horiek lan handiak, gero, Euskal Herria irudikatzen dugu gehien bat artzain, laborari, dendari, zapatai, user, sarjat eta notario, jendarte bat ezara lehenen badugu kostalde bat, oso zabala. Eta bada ere, mundu bat, gutxiago ezagutzen duguna, arrantza mundua dena. Eta bada kantua hainitz ere, arrantza mundua. Boga baizik ez aipatzeko, mutilik tipiena, mutilik tipiena, ezagutzen zuen kantu hori ere. Eta badira, ez dira kantatuak, baina badira kantatzen argitezkenak. Eta uste dut, Sarako eskolaren baitako Etxeberri horien ondorengoek idatziak direla, ternuarat partitzeko kantuak badira, ez dira kantatuak, badira, eta biziki edera dira, kondatzen dute seiki partitzea, itsas gainean ibiltzea, eta gero ternuan balea edo zelako againa eta ere kontaktuak nola zituzten hankos goraiekin. Guaztuko behar bada denborarik, beste berrizturiko naiz. Egin edut mintzaldi berezi bat itsas kantuekin, eta badira kantu hainitz itsasoarekin, eta bada kantu bat oso edera dena ere, eta aipatzen halko ditut kantu zahar zonbait gure ganatu zituzten Amaia Zubiria eta Txomin Artola, haizea taldea egiten zutelarik. Bada hiru kapitainen kantua. Hiru kapitainek eran sartu ziren untzian, eta hartu zuten, bahitu zuten neska gazte bat. Eta neska gazte hortaz nahi zutena egiteko, aldendu ziren lehin horretik. Eta bortxatzerat zioala, orduko usaiak oraingoa bezala ziren, nire gizon emazte agun batekin, zori gaitzez, ez da aldatu, bortxatua edo erabilia izan ordez, bere burua bota zuen untziaren untzitik, eta itotzera joan zen. Beraz, horre itsasoaren inguruan ere badira tragediak. Eta finituko dut itsaso historio horrekin, Benito Lertxundik kantatzen du, azken balea Oriotarrek 1901 maiatzaren 5ean nola harrapatu zuten kontatzen duz bertsorekin. Benito Lertxundik Euskal dendalde arrantzalearen, historioaren azken giltza edo azken atea itxizu duen kantua eskaini dago. Horrek oro, erraiteko eta bukatzeko, ez dakit, bai, galderak. Eran nuen bukatzeko, kantu guziek, Xaramelakoek, Zalabegiren bildumakoek, mereziko luketela banakako azterketa sakon bat. Eta hola, behar da, egingo ginukela Euskal Herriaren historio ludiko bat. Ez baitez bada, behar ditugu ikerketa sakonak eta universitarioak, baina pixka bat, Xamarrek egin duen bezala Euskara hizkuntzaz eta gauza ludiko bat egiten ahalko ginukela eta ondorioak behar bada edera edo polita izaten aritekela. Eta kantu horiek gure jendartearen ispiluak eta mirairak direla, banaka. Eta segur aski, Euskal Herriko bakar bat ez da gelditzen kantuetarik kanpo.
Goizuetan eman dezagun, Aimar Olaizolak egia famatua entzin, famatua zen. Eta badakizun hori esker, trabuk hori esker. Erraiteko, kantuen bidez egiten alko ginukela horreko liburu, historia liburua, baina nire mapa bat edo karta bat. Eta karta horiekin, karta hori begiratu zako Euskal Herriaren. Musikalitate hortaz gozatzen alko gintezke. Argia hastekarian, badu orain zenbait urte, 3. urtea hasiko dugu, egiten dugu horako sail bat, kantu baten inguruan, hilabetero. Hasi nintzen, ez ditxu Izagirrek galdatu zidan, 1000 lasturren inguruan zerbait idaztea. Eta uste martxoaren 8ko, aleko galdatu zidan. Eta gero ganean, mezorriatik ez dugu eginen, hilabete horoz bat. Eta hola, Euskal Herri guzia aipatuko dugu, ofizioak aipatuko ditugu, gure tragediak, gure minak aipatuko ditugu. Eta bai, eta aurkitu ginoen, ilustratzaile bat, eta ilustratzaile hori ezagutzen duzu ere, da Ainara Azpiazu aski. Eta berak egiten ditu kantuen araberako ilustrazioak. Berak epikoak dira ilustrazio horiek. Eta kantuaren tragedia labur biltzen dute bere marrazkiek. Eta behar bada, ororen buru, gure prozesuaren buruan, nahiz eta ez tentsekuran bukatuko, behar bada liburu bat aterako dugu argiaren honetan. Erraren dut ere kantu sorkuntzak garritzen duela. Gure azken 50 urteetan eginda kantu barrasta bat, gure egoera berria labur biltzen duena, eta aldi honetan, bi gauza izango dira azpimarratzeko, batetik berriz ere borrokan ibili den herri bat izan dela Euskal Herria azken 50 urte hauetan, eta bestetik hirit hartu den herri bat. Eta musikak ere, hartuko zirezte, hirit arragoan dira gehien bat. Heavy metal edo hard rock musikarekin, eta rock musika hirit arragoan, rock musikarekin egin dira kantu hainitz. Bai eta kantu zaharrak berriz bisitatu dira gaurko erarat. Eman dezagun, Berteretxen kantoria entzuten alduzuek, Karakan taldeak emanik, beren azken dizkan, eta bada zati bat, rap moduan edo slam moduan egiten duten eta hik barruen aselerik, Berteretxez besterik, habilera ikan bizirik, ezpeldoi aldian du milik lako bertxio zati bat badute, kantu hortan, erraiteko kantu zahar horiek denak, ez direla sekulan modaz pasatuko. Garai bakotxari egokitzen dira, eta gaurkoari eta biharkoari ere egokituko dira, ene ustez. Gero, bukatuko dut horrekin, badira 3 kantu emblematiko, garaikideak, jada kantatzen dutenek ez dakitera noren kantuak diren eta uste dutela kantu herrikoiak direla. Horretarik bat da, egoak ebaki banizkio. Kantatzen da, Baianoko festetan ahoak eman ahala, eta kantatzen dutenek ez dakiten nok duen poema idatzi eta musika eman. Artze eta lagoa, egoak ebaki banizkio. Bada beste kantu bat, pesta bukatzen direlarik eta Moskva ondoetan kantatzen dena hori ere zintzuga lagutzera ino, hori da Salvadorren eriotzean. Nura gozerla, eta ez dakit hemen nola kantatzen dena, iparraldean asko kantatzen da hori. Eta 3. kantua da, eta hau emozione askorekin berriz deskubritzen dugu, nola egan, eremu herriko irat pasaturik da, Itoiz taldearen lauteilatu. Hala, nahi dugularik opari bat egin, maite mintzen girelarik, nahi dugularik dedikaza berezi bat egin Euskadi gaztean, lauteilatu, eta hori ere askotan ikusten dugu iparraldeko agorila
bizkaitxoa bada, behar bada ez dituzte eskubideak ordaindu nahi ere, ikusten da herrikoia, parantesi sartean hauteratu herrikoia. Errantzia dugu, Juan Carlos Perezen taldeak eta Itoiz taldeak, eta orduan eramaiten zuen flauta bat ere bazuten, foixi jauna, gero baitzen zirezten ez, flauta jole bat. Denbora horietarat, ni bederen denbora horietarat eramaiten non kantu horrek, baina askorentzat, beste edozen kantu herrikoen bezalako kantua bilakatua da. Eta hori, ez da seinale ona egilentzat, eskubidea galtzen baitituzte, baina euskal kulturarentzat eta euskal kantagintzarentzat seinale oso ona da, egan nahi baitu, mamua beti bizirik dela eta pilpilean, hor dugula, gure sendimenduen, gure beldurren, gure nahikundeen eta gure zorionen